Bueno, egun hon guzti hoi, mi esker gaurkoan, dei, egin nahi dugu, astaroaren amabian, Euskal Herria Bilduk deitu duen manifestazio nazionalera, Bilbon ospatuko den manifestaziora, parte hartzera, erantzun masiboa, izan nahi du manifestazio horrek, herri gisa, emateko erantzuna izan nahi du manifestazio horrek bizitzen ari garen egoera sozial eta ekonomikoaren aurrean. Egiten dugun irakurketa argia da momentu ziklo komplikatu baten aurrean gaude, termino sozialetan, termino ekonomikoetan eta termino energetikoetan. Aurrikuspenak ez dira onak, inondik, eta ez dugu borondaterik ikusten norabide aldaketa sakon bat emateko sentitzen dugu etxipenera kondenatu nahi gaituztela. Udan zehar, entzun ditugu hainbat eta hainbat agintari, hainbat sektoretatik esanez, udazken gogorra, negu latza daukagula aurretik eta datorren ekaitzari aurre egin behar diogula. Aterkia atera eta datorrena jasan egin beharko dugula. Baina berriro diogu eta gaurkoan manifestaziorako deionetan ere berriro diogu Krisi hau ez dela fenomeno meteorologiko bat. krisi honen atzean eta datorkigunaren atzean erabaki politiko jakin batzuk hartu direla. Oligopolioen mesedetan, enpresa energetikoek, ondare komunarekin espekulatzeko horren mesedetan, gerra luzatzeko, erabakia hartzeak ere, galdetu beharko genioke geureburuari nori egiten dion mesede eta nork ordaintzen dituen erabaki horien ondorioak. Egoera zaila da, hori ez dugu katuko, egoerak ezkagarria da. Baina gaurkoan ere Bilbon datorren azaroaren amabian eginen dugun bezala, argi esan nahi diogu Euskal diendarteari ez dugula etxiko. Erronka handiak ditugula diendarte gisa eta herri gisa. Aurrera egiteko moduak eta irtenbideak badaudela eta posible dela gauzak beste modu batean egitea eta posible dela bestelako etorkizun bat irudikatzea eta horren alde borrokatzea. Elkarrekin egiten baldin badugu, jendearekin egiten baldin badugu eta komunitate gisa geure indarrak eta geure energia kolektiboa antolatzeko gai baldin bagara. Erantzun kolektiboa ema Marsailolako baita krisi honi ere. Nafarroan, erakutsi dugu, azkeneko urte hauetan. Zailtasunen, aurrean, etxipenera kondenatu nahi izan gaituzten, aurrean, ezer, ezin zela aldatu, esaten zigutenen aurrean, erakutsi dugu, elkarrekin egiten dugunean, aurrera egiteko gai garela, eta eskuinak, maigainan jarri dizkigun, mantrei aurre egiteko kapaz garela. Nafarroan, eta Euskal Herri osoan badago injustizien aurrean altxatzen den herri bat. Hori gure historiak argi eta garbi erakusten digu. Herri inkonformista bat bizi dela datorrenari muzin egiten ez diona eta aterkia elkarrekin ateratzeaz gain aurrera egiteko gaidena. Energia kolektiboa antolatzen baldin badugu, Badaukagula, indarra badaukagula, gaitasuna eta badaukagula ziurgabetasun egoera honen aurrean bide propio bat marrazteko gaitasuna. Beraz, Bilbon eskaera edo aldarrikapen irukoitza egingo dugu. Gerrari ez, gerrak amaiera behar du. Aberastasuna ber banatu egin behar dela eta burujabetza behar duela. Erri honek bide propio bat marrasteko. Beraz, Bilbon elkar ikusiko dugu azaroaren amabian abante, abante, Nafarrotik ere Euskal Olatu geldi ez parte izango garelako. Mi esker.